E, bueno, ba, e... Frantziako turra asteburu honetan igaroko da Pirineoetatik eta urtero moduan aurten 13 aldiz aldarrikapen festarako deialdia egin du Euskal Selekzioaren aldeko iritzi taldeak. Euskal Herria nazioa dela, nazioa den einean Euskal Herriak selezio nazional ofizial bat e, behar duela. goizean ustailak zazpi, izango da ekitaldi nagusia. Euskal Herria nazio bat, selekzio bat lelopean, hamar kilometroko bizikleta martxa antolatu dute anzizan herritik laurket dantzizan mendateraino. Amaiketan hasita, edonork errez egiteko moduko bidea. E, kontuan e, eduki nahi dugu, ba, bueno, ba, errebindikazio bizikleta martxa bat dela eta jendeak jakin dezan, ba, bizikleta martxa bat izango dela, ez dela lasterketa bat izango. E, beraz, poliki poliki joango garela, bidean zehar helburua da aliketa eta jende gehien elkarrekin e, joatea, tropelean joatea da. Leku beretik igaroko da turra arratsaldean. Orain arte turmalet izan da lasterketaren pirinotako ohiko pasalekua, baina aurten estrainekoz, turmaletetik gertu dagoen laurket dantzi mendatetik igaroko dira txirrindulariak. Euskal Kirolariak animatzeko parada izango da beraz puntu honetan. E, jendeari eskatu nahi diogu hemendik, esaitek eskatu nahi dio jendeari, ba, euskal e, ba, ikurriñak, alde batetik an, e, ikurriñak, jende, jendeak eraman ditzala ikurriñak, eta bestetik baita ere, ba, ba beti ba, zaleek eramaten dituzten euskal ikurroiek ere ba, eraman ditzatela, eta laua izetara astindu ditzatela, la esterketa e, pasatzen den momentuan. Etxean ikurriñik edo kamisetarik ez duenak, esaiten webgunean ditu eskuragarri, eta asteburuan zehar baita lekuan bertan ere. Esaitek, ala ere, bezperatik deitu ditu zaleak laurketera, Larun batean bertan, ustalak sei, Euskal Festa izango da arratsaldean eta nola ez, San Fermin bezpera izaki, txupinazoa. Azken eto, azken eto, azken eto.